Arratsaldeon, eta aurten berriz gatoz urteroko jaialdi zoragarri honekin, Goierri eta Goierri Ziburuko ikastolen aldeko jaialdi honekin gatoz. Aurten abeldun 27 izango da, eta berrikuntza txiki batekin gatoz. Orain arte atxaldez izan diren bi saio hauetatik goizera pasatu dugu, eta goizeko 11:30 izango dugu zerua lapurtu dute porrotxek eta Porrotxek eta bomboek eta birtxek eta eskeneko dugun abentura. Hori da, orduan goizen, 11:30, Ordiziko Majori kiroldegian, sarrerak aurki izango ditugu salgai, eta honen ondoren burrumazale egunarekin bat eginda, burrumazale txarranga girotuko du festa amaiera hau. Orduan orain Ibaiekin harriko zaituztet. Ez dago Ibai, Bigori eta Alai. Egunon deneri, Urruñako ikastolaren izenean, eskerrik asko etorriko zerreten guztioi abenduaren 27 Maiori Pori kiroldegira. Egun horretan porrotxek eta egiten duten ikusgarriaren dirua guretzako eta esker handiz eskertzen duzu eguz, eta iparraldean Euskara gaukan ofiziala ez den hizkuntza denez, zaitasuna dauzkagu kalera eguneroko bizian Euskara ekartzea, nahiz eta olentzero, iauterik aurrelako ekitaldietan presente izan, eguneroko bizian nahiko komplikatua da, eta ekitaldi asko egin behar ditugu dirua sartzeko. Eskerrik asko Ordiziko, Lazkaoko eta Bersaingo ikastoliri, Berriz Porrotx, Puputa Loriri, eta zerutik zer da datorren, baina seguru egun polita etorriko dela, eta ikusgarri oso polita aterako da egun horretan. Esker. Eskerrik asko laguna. Pero, hemen gaude painazoak, bere Goierri. Esan, guretzat natura garrantzitsua dela oso. Azken urte luzeetan naturari buruz asko jardunka da. Adibidez, ez gara itxiko zaioaren genuen, Irati eta Amazonia batzen zituena, gure nirika, gure arnasa, zenduroa dituguna, arnasa hartzeko, eta txopin bat txikian ere abitu ginen olako lagunekin. Eta itxasoa zerkatu genituen, eta konturatu ginen, zeigarren kontinente bat egiten ari garela plastikoa. Eta esan bezala, natura zendu gara dugu. Zendu natura eta zenduko dugu gure burua. Eta horrein honetan, Arantzadi zientzia elkartea ez pentsa, orain arte ongara albaolarekin, alboanekin, baita beste bat elkarterekin ere, Azpanogi, eta Aekarakorritarekin, eta beste ente. Baina horrein honetan, Arantzadi zientzia elkarterekin batera, zerura begira jarri gara. Virginia García, bitxik, mezu bat bidalitzugu. Eta esantzigu. Presa horreke zudur gorria, algi kutsadurari buruz aritzeko. Eta gu bainetzezan genio, ekartu ginen, eta ipuina landu genuen. Zerua lapurtu dute. Leire Bilbao idazleak idatzita. Carmelo Gorroño ilustratzailea margotuta. Eta Xabi Zabalarekin ere, hainbakata egin dituen, eskenita iluntasunari, nanoplanetei, ipurtargiei eta bestelakoei. Eta urterete pasaukoren, hemen hori. Zerua lapurtu dute. Nor da lapurra? Bazu, bazara lapurra. Eta zu ere lapurra zara, eta zuen erak eta ni. Bai, zerura begira jarri gara gehiagizko argia dugu gure herrietan, iragarkia direla, eta telefonetako pantalla direla, eta kaletako farola direla, eta betelako direla, eta hor gabiltza buia betean kaletan, burua txarrabe, eta altxatzen badugu, ez dugu jaia eta izarrik ikusten ez delako ikusten, eta txikitan ikusten ditugu bizarra. Zelaietan etzan da, monumenditik gora. Bai. Eta orduan, aurtekoan, izarrak ezagutuko ditugu.
planetak ere. Eguzkiaren buelta, 7 planeta, eta 5 nanoplaneta, eta gure planeta Malurraren inguruan satelitea bueltaka ilargira. Ni naiz bototzen satelitea ere. Haren buelta, inguruan bueltaka nabidelako beti. Eta ez hori bakarrik, eklipsea. Zer da eklipsea? Tu bakizu eklipseak ikusiko ditugu, odeiekin jolaztuko gara, irudimena aldatuko dugu, iluna piztuko dugu, adimenak aktibatu, entzumena, usaimena, isiltasuna. Eta horrela, meteoro tiritu bat ere iritsiko zaizu zerutik bera eskerrak etzegun buru gainean eroriko zebestela dinosaurio bezala paso dela. Baina meteorituak sartzen direnean gure eremuan meteoroak direla. Bilakatzen dira izar uso. Eta erortzerakoan lurrera edo planetara edo dira meteorito. Pasenek iten hori. Bueno, hoize, jolasen egituko garela, kantuak, abenturetan, lore ere galduko zaigu, bila egituko gara, piltsi izango da gurekin, faro zaina, itxasora begira, zerura begira, eta zerura begira, gure arbasoak ibiltzen zian bezala, itxasua zeharkatzen gure hartzaiak, zerura begira, jakiten zuten dutik induri behar dute, eta begira, ontsa bertan jaso dugu, behi bat, ezan ez, datorren abenduaren 27an, dena Baionera joateko, goizeko 11:30, gozaldu fuerte, bertan egingo dugu, irrikatu eta dantza eta oso politeetako da, hitza ematen dizuen. Eta nun, erosiko dituzuen sarrera, misterio. Eta misterio. Agustina, emango digu horren berri. Bueno, sarrerak salgai jarriko ditugu etzi asteazkenan. Hasiko bera asteazkenen, ostegunen eta bukatu arte. Majorin leku asko dago eta garantzako leku egongo da. Uztakipa, Sarrerak jarriko ditugu Ordizi, Beasain eta Lazkaoko ikastoletan, Majorin bertan, eta gero Itsasondon, Seguran, Izalen, Zaldibin, oiko lekuetan. Eta Katxiporreta webgunean ere. Eta Katxiporreta webgunean erosteko aukerare izango da. Ari Venezuela, entzuteko distantzia nola. Eta egongo dira katxiporreta.eu. Agenda. Sarrerak online esaten zaio. Bale, inolako oitu gabe etxetik bertzatik. Hori zen. Pero laguna! Zerua berreskuratuko dugu! Izarra, satelitea, planeta, nanoplaneta, ipurtargia, gurekin izango dira dena! Zatote, venga, txalo!